Kaixo lagunok, ni Jungle Mike naiz, munduko espezie arraroak bilatzen aditua. Gaurkoan, ustez desagertua zegoen animalia baten berri izan dut. Oso arriskutsua omen da, eta azken aldian asko edatu den susmoa daukat. Goazen bere atzetik. Hemendik. Oh. Gerturatu. Hemen dugu lehen aztarna. Abere honek uda garaian azalaren kolore aldatzen du eta horrelako arrastoak uzten ditu atzean. Oso arriskutsuak dira. Ara, itxaron, begira zer daukagun hemen. Oraindik bero dagoen dirudi. Dudarik gabe hau bilatzen ari garen animaliaren arrasto garbia. Bilatzen jarraitu beharko genuke. Urbiltzen ari gera, geroz eta gertuago suman dezaket animalia misteriotsuenen arrasto hau. Begira honi. Hauek ere oraindik beroak daude. Askotan eremua markatzeko erabiltzen du teknika hau. Tira, ezin dugu inolaz ere espezie hau ugaltzen utzi. Arriskutsua izan daiteke. Tira, guazen, azken pausua falta zaigu. Hei, lagun, oraingoan ez. Bilatzen ari garen espeziatik oso gertu gaude. Bai, somatzen dut. Begira, zatoz ona. Kasu honetan espezie ontako kumeek uzten duten aztarna garbia dugu hau. Uste dut badaki dala zein den bilatzen ari garen espezie hau. Eta zuk, baldakizu. Zu espezie horretakoa baldin bazara, hobe duzu desagertzea.